belarri pres bat. Kaixo, Egunon, zer dihua? itxas kraba, Zenbat? asko, Kilo tardi edo? bale. Zenbat da? 36 euro? Ba, nire ama pasakoa ordaintzea. Bale. 36 euro? Hoi ez da garesti xamarra. Gu ez da kaldiruik uda pasatzeko? Nik erremetio bat zakat, udara neki launtza etortzia. Ba hoxingoet. Horrela besteroekin euskera zingoet, eta besteroak ere euskarak liako prestatuko ditut. Hoi da, bezeroekin ere, euskeraz.